Bai, bueno, mila esker prentsa etortzagatikan, eta ikusentzure guztiei. Bueno, gaur Beterri Kilometro Zero proiektua aurkeztera etorri gera. Bueno, Beterri Kilometro Zero da, bertako lekazaleko izpena, bertako merkatal zirkuito laburren bidez edo, merkaturatzeko proiektu bat. Zeinetan eskualdeko ekoizleek, eskualdeko merkatari eta ostalariek, eta eskualdeko administrazio publikoek elkarlanean diseinatu duten. Orain, lehenengo Jon Zuloetak hartuko du hitza, Beterri Buruntza udalakeko lehendakaria dena. Ondoren nik neronek Andoni Egiak proiektuen aurkezpen txiki bat egingo dut. Jarraian Oierrek, Karabeleko arduraduna den Oierrek, pixkat Beterri Kilometro Zeroren inguruko xehetasunak emango ditu. Eta azkenik Juan Cruzek, Benmendiko arduradunak, lurren identifikazioaren inguruko azalpenak emango ditu. Laburrean saiatuko naiz, guretzat Beterri Buruntza udalentzat proiektua oso garrantzitsua da, proiektu estrategikoa da guretzat. Uste dugulako, lortu dugula lehen sektore eta nekazal turismoa, nekazal sektorea bintzat erdigunera ekartzea. Egia da, gure eskualdeak duen izaera industrialaren gatik edo nekazal sektorea beti herrikako plangintzen bidez eta barlandu izan da, baina hau bada proiektu bat 6 udalak barne biltzen dituenak eta horrek guretzat badu balio berezi bat. Aipatu behar da nekazal sektorea ari garenean azerean tokiko garapena behar dituen elementu guztiak biltzen dituela, bai tokikoaz ari garelako, ari gara lurraz, ari gara jasangarritasunaz, baina baita ere ekonomiaz eta lanpostuen sorreraz eta horrek sortzen duen aberastasun guztiarekin. Beraz, proiektuaren xehetasuna beraiek emango dituzte, bai guk aipatu proiektu martxan jartzeaz gain beste konpromiso batzuk edo hartu nahi ditugula, batetik udalak udalerri hauetan eta ditugun jantoki publikoetan klausula ambientalak ezartzeko saiak ere edo lanean ari garela, bertako ekoizpena kontsumitzeko konpromiso hori hartuaz, eta bestetik nekazal sektorea behar dituen behar berri erantzuteko baliabide berria jartzeko konpromiso hori, bai izan lur publiko gehiago bideratuz nekazal sektoreari edo sor daitezken bestelako eskerei begira, eta hori guraldetik, zerrik esan. Urtean hasi zela, zenetan, ekoizleen identifikazioarekin edo hasi ginen, eta 2006-2007 urtean eskualdean zeuden merkaturatze zirkuitoak edo bideak identifikatu genituen. 2007 urtean hasi ginen jantoki publikoetan edo klausula sozialak eta ambientalak ezartzen, hauetako lehenengoak Erraniko Zaharregoitzan edo izan ziren joan den urtean, zeinetan eguerdian 200 menu eta gauean 130 menu eskaintzen diren bertako barazkiekin hornituta. Esan ere, Jonek esan duen bezala, proiektuaren ardatz nagusietako bat dela klausula ambientalen bidez, administrazio publikoa edo bertako ekoizleen kontsumitzaileen nagusi bihurtzea. Eta hor esan ere, ja honezkero, eta proiektu hasi baino lehen ere, bazaudela jantoki publiko batzuk, zeinetan bertako produktua edo kontsumitzen zen. Hala nola, esan duten bezala Erraniko Zaharregoitza, edo Erraniko Aurreskola, eta baita Usurbil eta Andoaineko Aurreskolak ere. Esan hauek guztiak Beterri Kilometro Sarearen baitan sartuko direla, eta beste gainontzeko jantoki publikoetan edo lizitazioak amaitzen diren enean edo klausula sozialak eta ambientalak ezarri eta bertako produktua kontsumitzera bideratuko ditugula. Eta jarraian, Oier Karabeleko, pixkat Beterri Kilometro Zero markaren xehetasunak edo esplikatu bizkigu. Kaixo, egunon. Andoni esan bezala, Oier naiz eta Karabelekotik nator. Pixkat nik lehen sektoreko ikuspegia daukat, orduan ikuspegi hortatik kontatuko dizuet pixkat, baina, Beterri 0 kilometronik zigilua baino gehiago sare moduan ulertzen dut, pixkat elkartuko dituna herritarrak,
instituzioak, merkatariak eta aurreneko sektorea, ez? Pixkat garrantzia eman nahiko nioke alde hortatikan delako pixkat, lokal moduan edo bertako ez dela ulertzen degun sektore ezberdinak elkartzen ditu sare bat edo elkargune bat, ez? Orduan, pixkat hori bultzatzera dator eta, pixkat beste urte hauetan beste aurrekari batzuk ere ukitugu, beste antzeko proiektu batzuk okerro eta besteak hobeto jundirenak, baina hau pixkat gure ikuspegitik amintzat ikusten dugu datorrela ez zerbait berria sortzera, baizik eta dagoen hori ikustarazi, bultzatu eta pixkat egon leiken eskaera edo demandari erantzun logiko eta erreal bat ematera. Orduan, esan duten bezala, 3 urteko ibilbidea darama proiektu honek, fase ezberdinak eduki dituenak eta hau izango litzake bat gehiago, ez? Pixkat, lehenengo sektoreari dagokion arloa azaldukoet, oraintxe bertan, behintzat, bete 0 kilometroan ekoizle aldetikan dauzkagun implikatuak, ez? Batetikan, itxusaran daukagu, barazke eta frutak egiten dituna, tailerizar, ardiekin egiten du lan, eta esneak eta gaztak egiten ditu, karabeleko, barazkiak saltzen dituena, aragazpi, ere bai esnearekin egiten dute lan, angoiko arrautzak, borratxuri oliaskoekin, honein kontserbak, mermelak eta kontserbak egiten dituena, agirre txiki barazkiekin, altuna barazkia eta frutekin. Orduan, ikusten dezuen nahiko katalogo zabala osatzeko aukera badagoela eta justu hori da bilatuko deguna aurrengo hilabeteetan sortzea katalogo bat, non azalduko diren bertako produktoren kontaktuak, xehetasunak eta produktuak, eta horiek zabaldu ahal izatea bertako jatetxe, denda, jangela, edo erosteko interesa eduki itezaketen edozen sukalde edo kliente. Orduan, gero urte honetan zehar, lanketa ezberdinak ingo dira, pixkat urtearen bukaeran diseinatu ahal izateko distribuzio unidade bat edo. Horietako bat datu bilketa egitea izango da, pixkat jakin ahal izateko errealidadean beterriren barruan ze produktu produzitu eta saltzen dian bertan, zer ikusten horren datu errealik ez daukagula eta horrek badu importantzia, ikustea zer dan egiten hemen barruan saldu eta erosten dena. Orduan, datuak bilduko dira pixkat hilabetero, gero horren analisi bat egingo da, ikusteko ze distribuzio unidade diseinatu behar den, hori erantzun bat emateko, eta estetik neurtzeko proiektu honek edukiko duen bilakaera edo pixkat ikusgarritasun horrek ze emaitza ematen duen errealitatea. Gero etorko ditzake pixkat baraketa unidade horren diseinua, ikusita zer den saltzen dena, zer sortuko den hori erantzuna emateko eta aztenik planteamentu bat, ez? Eta hori pixkat etorko litzake instituzioen implikazioa, proiektu hau egiten ikusita erreala dela eta funtzionatuko duela, zenbateraino inplikatzen diren hau egi bihurtzeko edo errealidade bat izateko. Orduan, nire partetik, hoxe. Eskerrik asko, eta gainitza Juan Cruzi pasako digu, bermendiko arduraduna, eta berak esplikatuko digu proiektu honen parte bat ere badela lur berriak identifikatzea eta lur berri hauetan ekoizle berriak edo bertan kokatzea. Egunon guztioi, proiektuaren beste hanka bat da nekazaria sortzea. Nekazari batzuk ditugu inplikatuak, baina nekazaritza izan daiteke lanbide egokia, baldintza egokia planteatzen baldin badira, baita kaletarrentzat ere. Orduan, proiektu honen barruan, helburu bat da lurrak identifikatzea, hasteko herri lurrak, baita ere lur pribatuak, eta ogibidea nekazaritza egin nahi duten jendearen eskutan utzi. Ez dela denbora asko presentatu genula ja lehendabiziko partera Astigarragan, gaur bukatzen da epea, lehendabiziko proiektuak presentatu dira eta presentatzen dira helburu horrekin, ez? Nekazaritza bere ogibidea egin nahi duen jendearen eskutan utzi ahal izateko. Orduan, Oierre komentatu duen bezala, proiektuaren atal nagusi bat da gaur egun dugun produktoreak
komerzializatu, elkartu eta komerzializatzen laguntzea beterriko sarearen barruan sartze. Eta beste helburu bat izango litzake nekazari berriak sortzen. Sortu nekazaritza. Nekazaritza izan daiteke lanbide egoki bat. Bueno, eta bukatzeko, esan, mendik aurrera, eskualdeko, beterri buruntza eskualdeko biztanleek, pegatina hau ikusten duten bai jatetxe, bai jantoki publiko, edo denda eta tabernetan, bertako produktua kontsumitu ahal izango dutela jakitea, ezta? Eta bestetik ere, www.beterrikilometrozero.eus webgunean proiektuen inguruko informazio eguneratua jaso ahal izango dute, eta bertan ze partaide dauden ikusi. Eta bukatzeko esan, ja proiektuak mendik aurrera publiko egindan ezkeoztikan, 30 salmenta puntu inguru daudela eskualdean, bai dendak, bai jatetxeak eta bai tabernak direla, jantoki publiko eta zaparte. Beraz, egon adi seinaleari eta jarraitu pegatina bertan kontsumitzeko. Mila esker eta horren arte.